Espainiar estatuko hiru indar atzerakoiak, Vox, Ciudadanos eta PP, saiatzen ari dira esnatzea gorrotoak, bildurrak, lortzeko bere botuak. Espainolen aurrean, azken egunetan, aurkeztu nahi dute euskera, mehatxu bat bezala. Estrategia hauen aurrean, tripartitoren gorroto hauen aurrean, Arabarrok baditugu gure tresnak. Bata, eskuan dugu arabatarrok ematen ari garan erantzuna, korrikarekin egun honetan. Gaur, bihar eta bereziki urrengo asteburuan. Gure bigarren oportunidadea izango da hauteskundetan. Hauteskundetan euskararen erabilera mugatu nahi duen inork ez du inolaz ere Araba ordezkatu inongo foroan.